Mesedez, lehorra egon dadila. Mesedez esan egunon esan mesedez. Ez, Kontxo, eta orain zer egingo dut? Nola egongo da lehorra atzo gauean jarri bagenuen idortzen. Gauak mirariak egiten ditugu, baina... Kamiseta hau bakarrik jantzi nahi dut, ez besterik. Ez daukazu besterik ala. Ez daukala bertzerik, herri guztia jantzeko bertze kamiseta ditu eta. Esan dut hau bakarrik jantzi nahi dudala, hau eta hau. Utzi ikusten. Lehortzeko ez zaio asko falta. Zorte pixka batekin jantzial izango duzula uste dut. Bai? Gauak ez du miraririk egiten, baina astonautak... Zertan zabiltza? Zure urte betetze eguna urrun dago orainik, kandelei putz egiten entrenatzen hasteko. Zue, kamiseta begira gonda lehortuko dela uste baduzue, horkonpo Marianton! Ze sensible ernatu zareten dena gaur. Zunka kazarra, baneke mainik, lehenago jarri bar nuela garbi gaioa martxan. Zer mozabete? Zer moduz gauden? Zer? Adara jotzen ala, ze? Zuzu ikusten, gaur jantzi nahi duden kamiseta orainik bustita dagoela. Eta ezin duzu beste bai jantzi? Hene kantakeko markesak hori jantzi behar duela erabaki du. Bustita jantzi barko duzu orduan. Ze, neumonia errapatzea nahi ala? Tira, karri pixko bat. Gauak eta astonautak ez dute miraririk egiten, baina eneko... Ara! Marquesaren soinekoa prest dago. Ez esan. Bai! Eskerrik asko, eneko, zoragarria zara! Oh, ze polita. Kito, bukatu da ipuina. Bakoitza berera eta ez dadila eguna. Tira, orain di naiz zer jantzi ezakiena. Oin bertze historiorekin berandutuko zaigu. Yes!